Ikastaro honen xede nagusia da ikasleak aktibo bihurtzea ikaslea barruan. Alde batetik, arlo kognitiboan, arreta, lantzia eta baita ere disiplinatzeko, euren burua disiplinatzeko eta diskriminatzeko gaitasun hori jorratzea. Horretarako, mindfulnessa oso erabilgarria da, emoten digulako aukera gauza baten zentratzeko, arreta hor kokatzeko eta aldi berean erabakitzeko zertan nahi dugun egon eta zertan ez. Aldi berean baita disiplina honen laguntzen digu gela barroko giroa baretzen eta lasaitzen, ez? Gero, beste hildo batetik ikaslearen aktibotasun hori lantzen du arlo metakognitiboen. Hau da, ikaslea bihurtzen dugu bere ikasle prozesuaren jarraitzaile ero monitore. Berak gaitasuna ikusteko non galdudan eta zertan joan dan txarto. Askotan ez dutelako jakiten. Eta hirugarrenez, estrategia motivazionalak. Eta hemen ere aktibo bihurtzea da daukagun helburu askotan, gehienetan ikasleak hartzaile direlako bakarrik, eta astuitze zaigu maiotikaren figura hori ez ikasleak daukana etaratzea, ez hori dela gure lana eta zure beste edukiak sartzea. Eta hiru arlo horrek, estrategia kognitiboak, metakognitiboak eta motivazionalak izango dira irakurketarekin lotuta landuko ditugunak ikastaro honetan.